Atsedena elkarrekin solasteko baliatu dugu. Jon Sarasoaren hitzaldiak eman digu ere gogoetarako eta proposamen berriak txertatzen hasteko gogoa eta indarra. Saioari berrekin behar diogu momentu hontan, eta horretarako dagoeneko hemen daukagu gurekin Paula Casares Corrales. Paula Euskal Filologia eta Gizarte eta Kultura Antropologia ikasketak egina da, eta gero soziolinguistika jorratzeari ekin zion. Euskaltzain urgazle izendatu zuten 2006ko maiatzaren 26an. 2013an doktoratu zen Nafarroako Unibertsitate Publikoan, Euskaldun Hazi Nafarroan, Euskararen belaunez belauneko jarraipena eta hizkuntza sozializazioa familia euskaldunetan izeneko tesiarekin. 20 urtez Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakaslea izan da, eta gaur egun Nafarroako Gobernuaren Euskarabideako Euskararen sustapenaren eta plangintzaren zerbitzuko zuzendaria ere bada. Soziolinguistikari eta hizkuntza antropologiari buruzko hainbat liburu eta artikulu argitaratu ditu. Era berean, komunikazioak eta txostenak aurkeztu ditu estatuko eta nazioarteko hainbat kongresutan. Eskainiko digun hitzaldiari izenburu hau jarri dio. Haurrak euskaldun hazteko, zergatik behar ditugu guraso aktiboak? Paula, zure da hitza. Esker mila Josu, eta esker mila Nafarroko ikastolen elkarteari eta unibertsitate publiko honetako ikomunitas eta ikasi katedrari gonbidapenagatik. Euskara ardatz duen irakaskuntzak Nafarroan dituen erronkak izenpean, zergatik behar ditu guraso aktiboak saioa egiteko eskatu zidaten. Eta nik uste dut beti ondelatan esegarri hau bezalako foru bateratzea, nun hezkuntza arloan ditugun kezkak, erronkak, sendotasunak eta ahuldadeak ere aipatzeko, horren inguruan hausnartzeko eta eztabaidatzeko. Eta bereziki on eta beharrezkoa da Nafarroan maiz hezkuntza arloan iristen zaizkigun, zabaltzen diren eta iristen zaizkigun hausnarketak eta kezka partekatuak eta dira gure errealitatetik kanpo eginak. Eta Nafarroan ikustu dut baditugula, Nafarroako hezkuntza badituela, ezaugarri bereki batzuk aintzat hartzekoak irakaskuntza arloan ari garelarik. Eta begibistakoa den bat, EAen irakaskuntza arloan eta aurreko islariak erranduen bezala, gaztetxoen multzoan Euskararen ezagutzaren unibertsalizaziora iristen ari den biztartean, Nafarroako irakaskuntzan euskaraz eskolatzea ez da iristen 20%. Eta ez du lortu 20% langa hori gainditu 2018an lege traba desagertu zenetik ere 10 urte hauetan. Beraz, Nafarroako berezitasun horri egiteak are larriago edo are erronka handiago egiten du gure hausnarketa. Beraz, Nafarroaz ari garelarik euskarazko eskolatzea gutiengo baten, ez gehiengo baten, gutiengo baten kontu batez ari garela ezin begi bistatik galdu. Beraz, diot berriz ere eskertzekoa hausnarketarako parada hau egin izana gure begietatik, ez? Eta gure neurrira ekarrita, periferia honetara ekarrita, ez? Eta nik hasi nahi dut gaurko saioa gogoeta batekin. Gogoeta hori nolabait esaldi honetan biltzen da, bai inozoak izan ginen gaztetan.
Eta zertaz diot hau, duela 45 hamarkada euskara berreskuratzeko eta gizartean zabaltzeko proiektu kolektiboa hasi zelarik, orduko euskaltzaleek zuten erreferentziarik, ez zuten eredurik, beren ahalegin soziolinguistiko horretan, eta hizkuntza bat nola berreskuratzen den erakusten duen eskulibururik gabe abiatu ziren bide horretan, sen honez, intuizio aski zuzenez, baina 45 hamarraldi pasata, ohartu gara artean egia biribilitzat jo izandako batzuk, aksiomatzat hartu ziren batzuk, ez direla hain egia, ez? Eta axioma edo egia biribilitzat hartutako ideia bat da azken bat adibidez, euskara eskolan sartuta, salbatuta egonen da. Duela 45 hamarkada, euskara arlo publikora, arlo formaletara, administraziora, edabideetara, unibertsitatera, eskolara, eramatea zen lehentasuna, eta eskolari dagokionez oso sinismen xaloa zagon, edo oso txepela zen, ez? Zegoen ustea, ia pentsatzen zen denbora kontua baitzik etzela, 3 urte zituelarik haur bat sartu eskolan, eta 12 urte esperatu behar zenitun handik hiztun oso bat ateratzeko. Fede ikaragarri handia zagon eskolan. Hori onda ez, baina nolabait txepeltasun handiaz jokatu zela, ohartzen gara orain. Eta ez bakarrik eskolatik atera euskaldun bat ja egina, ez? Hemen Landamengo autofabrikan autoak egiten diren bezala, ez? Sartu piezaka eta gero bukaeran auto osoa ateratzen zaizu katearen bukaeran. Handik aterako zen, eskolatik aterako zen gazte euskalduna eta mundura aterako zen, lan mundura adibidez. Eta beak ekarriko zuen. Gazte horiek, eskolak produzituko zituen gaztiek, eraldatuko zuten mundua. Eta euskaldunduko zuten gizartia. Txepeltasun galanta. Gazte bat iritsi lan mundura, enpresa batera, azkeneko tximinua sartu, bekaduna edo praktiketako gaztia, eta horrek aldatuko zuen enpresaren kultura, hizkuntza kudeak eta kultura. Baze, berte sinismen bat. Eskolan euskaraz irakasten bazaie, euskaraz eginen dute eskolatik kanpo. Eta hala uste zen, 45 hamarkada pasatu dira, eta unitzez gehiago dakigu orai komunikazioak nola funtzionatzen duen. Eta orain badakigu, egoera komunikatibo batean dagoen hizkuntza, mekanikoki bertze hizkuntza komunikazio egoera batera transferitzia ez dela per se gertatuko dela, da modu mekanikoan gertatuko dela jakintzat ematen dugun kontua. Ikasgelan euskaraz egiten badute, ikasgelatik aterako dira haurrak eta plazan euskaraz arituko dira? Agian, baina ezin dugu pentsatu mekanikoki hori gertatuko denik, eta errealitateak erraten digu, haunitzetan hori ez dela hala gertatzen. Horrek erran nahi du ezin dela transferentziarik gertatu hizkuntza erabilera induzituko espazio den ikasgelatik erabilera libreko den plazara. Jean-Claude Corbeil, soziolinguista kanadiarrak erraten duen bezala, komunikazio egoera instituzionalizatu batetik komunikazio egoera instituzionalizatu gabe batera, ezin da gertatu transferentziarik, bai, gerta daitezke,
horretan ari gara, ale egin zen azkeneko urteetan, baina uste ginuen transferentziaren mekanikoa zela. Eta hartu gara, ezetz. Bertze axioma bat, euskaraz berreskuratzeko prozesua galtzeko prozesua alderantziz egitea baizik ez da. Eta nik ideia hau irakurri nion Kataluniako soziolinguista bati. Eman diezaiogun buelta galtzeko prozesuari, galtzarden bati buelta ematen diogun bezala, eta egindako bidea desegitea eramanen gaitu berriz hizkuntza sendo izatera. Gure hizkuntza azkeneko mendean nola egin zuen atzera herrietan, familietan, hiztunen baitan ere aztertzeak, erakusten dizu zer ikustekorik ez duela orduko egoerak oraikoarekin. Nafarroako hainbat herritan, Nafarroako edo Euskal Herriko hainbat herritan eta familietan euskara galdu zen, ordu hartio nagusiki euskaraz egiten ziren harreman horiek erdarak hartu zituelakoz, erdaraz egitera pasatu zirelakoz. Nolabait hizkuntza batek bertzeak egiten zituen komunikazioak hartu zituen beretako. Ordezkapena izan zen gertatu zena. Baina gaur egun, inolaz ere ezin dugu planteatu hain ordezkatze ariketa simpleen bidez. Gaur egun, ezein familiak ez du bere horrenendako elebakartasunik nahi. Ez euskaraz, gaztelaniaz, ez ezein hizkuntzatan. Jakin badakigu, gaur egun gure testu inguru komunikatiboa unitzez ere konplexuagoa dela. Ari gara, hizkuntza tokikoa berreskuratu eta zabaldu nahian. Baina horrekin batera gorde nahi da eta aurrek ongi ikas dezaten hizkuntza hegemonikoa dena, hemen gaztelania, hizkuntza ofiziala gainera, eta gainera horrekin batera on ikusten dugu aurrek atzerriko hizkuntzak ikastea. Hau da, tokiko hizkuntzak gehi atzerriko hizkuntzekin poliglotizazioa hori dena dago gaur egun hizkuntzen kontestu konplexu horretan. Eta konplexutasun hori dago kurrikulumean eta konplexutasun hori dago gizartean. Beraz, ondorioa da, errandako guztiagatik, eskolak bakarrik ezin diola aurrean dugun nahi kolektibo soziolinguistiko horri. Euskara zabaltzea eta euskarari erabilera arlo gehiago ematea gizartean. Eta guraso aktiboak behar ditugula. Guraso aktiboak, haizet jotzen telefonoa eta dardaronek eta guraso aktiboak behar ditugu aurraren hiztun bilakatzeko prozesuan inplikatuko direnak eta lagunduko diotenak. Hartzen baldin badugu kontuan, maiz hizkuntza bizitasunaren gertaera irudikatzeko marraztu izan den irukia, Françoisen eta bertze soziolinguista batzuek behin baino gehiagotan erabili izan dutena, hizkuntza erabileraren, hizkuntza bizitasunaren gertaera hiru hanka ditu. Alde batetik capacity, bertze alde batetik opportunity, eta bertze alde batetik desire. Izanen lizatekena euskaraz, gaitasuna, hau da, hizkuntza jakin behar da. Erabiltzera iritsiko gara, jakin behar da. Aukera izan behar du, hiztunak erabiltzeko. Solaskideren bat behar du izan. Eta euskara bezaleko hizkuntza gutxituen kasuan oso nabarmena dena, nahia behar du. Hau da, hiztun aniztunak dira hizkuntza gutxituen hiztunak,
Eta hautuaren ideia funtsezkoa da. Hizkuntza erabiltzeko gogoa. Eta ekartzen baldin badugu pixka bat kontzeptu horiek gurasoen agentziatik gauzatzeko, izanen litzateke transmisioa, aurrek ikas dezaten, aurrei erakustea, eta etxean ez badugu egiten, eta familia batendako aurrek txikitatik euskararekin harreman hurbila eta euskara txikitatik ikas dezaten garrantzitsua baldin bada, hortik hautu batzuk, eskola inplikatuko dutenak. Baina aurrek ikastea, aurrek jakitea hizkuntza. Gero, erabiltzeko aukerak, hori ere familian eskutan dago, eta guraso aktiboek hori aintzat hartzen dute, aurrai hizkuntza erabiltzeko aukerak ematea, eta motivazioa. Nik hiruki honetan sartzen diren kontzeptuak, neurri batean bertzean, ez berdin, baina neurri batean bertzean, gutxi asko, ikusten ditut egikaritzekoak, gauzatzekoak, edozein familia tipologiatan. Izan guraso euskaldunak, izan guraso euskaraz ez dakitenak. Eta ikus dezagun horrek nola jokatzen duen testu inguru zabalean. Zein den guraso aktibo horien tokia aurra hiztun bilakatzeko prozesu zabalean eta ze bertze eragilerekin jokatzen duen batera. Hor erdian ditugu neska mutikoak eta hiztun bilakatzeko prozesuan familia izanen litzateke hizkuntza jabetzaren bide horretan lehendabiziko eragilea. Aurraren hizkuntza sozializazioaren lehendabiziko agente sozializatzailea familian kokatuko genuke. Eta hemen aipatzen ditut, bai transmisioa, bai erabiltzeko aukerak eta motivazioa. Bertze alde batetik, eta honen osagarri, maiz bateratxu hazten dira prozesuak, izanen genuke eskola, irakaskuntza, hezkuntza, ikastola, ikastetxe, sartu hemen kontzeptu honen tokian nahi duzuena. Eta arranduz batzutan bateratxu hasten direla, zertaz gaur egun badakigu hilabete gutxiko aurrak aurreskoletara eramaten dira, eta aurrak etxetik kanpo, familiatik kanpo, eta erakunde antolatu horren denbora espazioan hizkuntza jabetzeko aukera izaten du. Maiz literatura soziolinguistikoan, tradizio esan du, transmisio bi ikusteko aukera honetan, justu paratu ditudan bi eragile hauen jokuan. Alde batetik ikusi izan da transmisio lehena gertatzen dena, transmisio naturala, familian gauzatzen dena, eta lehen hizkuntza moduan euskara ematen duena, eta bertze alde batetik transmisio kulturala deitu izan dena, bigarrenik gertatzen dena, eta eskolak gauzatzen duena. Lehendabizikoa nolabait ez formala, bertzea formala, joera izan dugu beti soziolinguistikan gure pentsamendua dikotomietan antolatzeko, eta dikotomia guztiak bezala neurri batean dira egia eta neurri batean dira ez egia. Edo oso simplista dira egiten diren errealitatearen agerpenak. Honetan ere, ze zentzu du transmisio naturalaz eta kulturalaz solastatzea 4 hilabeteko bat aurreskolara eramaten dugunean, zer da naturala, zer da kulturala, zer da lehena, zer da bigarrena.
erabat kuestionagarria da. Eta gaur egun ikuste dut jo dugula bertze kontzeptu zabalago, holistikoago batzuen mesedetan dikotomia horiek gainditzera. Baina, bai, bada, nik horrela ikusten dut, osagarritasun bat, ez bata lehenbizi gero bertzea, baizik eta modu osagarrian urte haunitzetan gainera jokatzen duten eta ongi olioztatuta izatea komeni diren bi eragile sozializatzaileen prozesuak, ez? Eskolari, ikastolari edo irakaskuntzari dagokionez, aipatut kurrikulum eremua eta kurrikulum eremukoa ez dena. Maiz, lehenari bakarri begiratzen zaio, eta garbi da ordu gehienak eta kurrikulum eremukoan sartzen direla. Baina, badira, eskola arloan, ikastetxe eremuan berian, eta ikastetxeko nolabait protagonistak hor daudela ere, hau da, haurrak eta ikaskideak ordu batzuk ikasgelatik kanpo, nik uste dut gure helburua den hiztun bilakatzeko prozesu horretarako oso interesgarriak direnak. Eta maiz, bai eskolak eta bai familiak ere ikusi beharko lituzkenak, azken batean kurrikulum eremuko lanketa horren osagarri, indargarri eta lagun egokitzat, ez? Eta bi eragile sozializatzaile hoien jarduna gertatzen da testu inguru zabalago batean, gertatzen da herrian, hirian, bizi garen tokian, edo auzoko bizitzan, plaza deitu dudan kontzeptu horretan, ez? Gizarte erabilera gauzatzen den arlo publiko hori, ez? Etxetik kanpoko eta eskolatik kanpoko arlo zabal hori. Eta ikusi behar dugu hemen gauzatzen direla, gero hiztun bakoitzak, familia bakoitzak, benetan dituen aukerak, bere haurraren hizkuntza sozializazio osatzeko eta indartzeko. Ez da gauza bera, plaza hori, herri hori izatea Elizondo edo izatea Biana, bistan da. Ez da gauza bera, izatea Iruña edo izatea Arantza, ez du zer ikustekorik, ez? Eta orduan beti ere kokatu behar dira eskolatik eta familiatik haurren hizkuntza sozializazio osatzeko beharrezkoa den hori inguruak ja bermatzen diguna, laguntzen diguna kontuan hartuta. Erabilera sozialak, etxetik eta eskolatik kanpo gauzatzen dena eta haur eta gaztetxoen bizitzan zer da hori? Parkea, plaza, jolasa, zer da, zer egiten du haur batek, 12 urte biztartean edo hortigoitikoek ere, ez? Lagunekin izan, jarduera antolatu batzuetara joan, eta hori da, ez? Familiakin, ez etxekoekin, familiakin izan kanpoan, holako harremanak izaten dira, ez? Erabilera sozial hori, jarduera horietan gertatzen dena edo komunikazio horietan gertatzen dena, da azken batean, bai familiaren transmisioa, bai eskolan jaso den hizkuntza ikaste hori sendotzen dituena, finkatzen dituena. Ez dut paratu, egon naiz tentatuta paratzearren aurreko gogoetan bertze axioma bat, azkenean kendu dut, gaur goizean berean kendu dut, baina bertze egia biribiltzat jo ginuena izan zen transmisioa zerrantzi dutena. Familia bidezko transmisioaren ideia hori, ez? Gurasoek nola, aurrek hala. Halako printzipioz egia ematen du, ez? Printzipioz egia ematen du, baina
ikertzen duzularik ikusten dituzu ze pitzatuta dagoen ideia hori, eta gero amatzen zara eta ikusten duzu benetan ze etxigarri den, ze etxitasun handia dagon euskal familian artean, haurrak eremu erdaldunetan euskaldun hazten saiatzen garen familian artean, inguruak duen indarragatik, hizkuntza hegemonikoaren erabilerak eta inertziak duen sendotasun hori, eta gurasoek nola aurrek hala esaldi horren txaltasunaz ohartzen gara, ez? Alde horretatik, guziagatik, areago da garrantzitsua guraso aktibo izatea. Baina guraso aktiboak izatea eta familia euskaldun euskaltzaren artean dagoen etsipen maila ezagututa, ez dakit, batzutan behar ditugu, ez, bide ilusionatzaile eta ekimen biziak pixka bat gure jarduera kolektiboa edo bizirik mantentzeko. Sartuko naiz orduan guraso aktiboak nola, zertaz, eta lehendabiziko ideia plazaratuko nuke gurasoei ongi transmititzea, eta hau erraten dudalarik hainatzaile maisu-maistrei, hainatzaile ikastolei, B ereduko ikastetxeei, uste dudalakoz osagarritasun hori familiak behar du, baina eskolak ere, ikastolek ere behar dute osagarritasunari. Hau da, ikastolek behar dute familia aktiboak izatea, familiak inplikatzea aurraren ikaste prozesuan edo aurra euskal hiztun bilakatzeko prozesu horretan. Beraz, hemen hemendik aintzina aipatuko ditudanak daude perspektiba horretatik eginda. Hau da, ohar gaitezen familiei ze transmititu behar digun familiak inplikatzeko honetan. Orduan, nolabait, nik ikuspegia hezkuntzan paratu dut, familiai begira. Ez dut paratu familian eskolara begira. Orduan, iruditzen zait, importantea dela familiei beti transmititzea, eskolak hori egin behar du, eta euskara ardatz duen irakaskuntzak egin behar du, zertaz ari garen, euskara ikasteaz ari garelarik. Ez gara ari eskola betekizun batez. Ez gara ari bakarrik arlo akademikoa ukitzen duen kontu batez. Ari gara azken batean, gure aurren heziketa osoari dagokion kontu batez. Eta hizkuntza ikastea da baliabide batez jabetzea, errekurtso bat hartzea. Rekurtso hori zertarako, baliabide zertarako bizitzeko, komunikatzeko, zure behar komunikatibo guztiei erantzuteko, eta alde horretatik hizkuntzak baldintzatzen du bai seguritate pertsonala hastekoz, ze garrantzitsua den arlo hori, ze seguritate pertsonal iturri handia den hizkuntza. Hitz hartzea eta gai izatea erran nahi duzuna errateko, erran nahi duzun xehetasun guztiez errateko. Zuk hizkuntza ikusten baldin baduzu, sentitzen baldin baduzu, adierazi nahi duzun guztia adierazteko tresna egokitzat, hizkuntza da seguritate pertsonalaren euskarri ikaragarria. Batipatu hartzen zara horretaz, ongi moldatzen etzaren hizkuntza batean aritu behar duzularik. Ze, segur,
gabetasun falta da hori, ez? Eta ze seguritate falta ematen dizu egoera horrek. Azken batean, seguritatearen alderdia nik ikusten du zoriontasunari oso lotuta. Ziur sentitzea da hizkuntzari loturiko, nik uste dut, lehendabiziko onura pertsonala, ez? Eta gurasoei termino hauetan hitz egitea nik uste dut inportantea dela. Eta gurasoei hizkuntzaren kontua haurren seguritateari, haurren zoriontasunari, haurrak gizartean mugitzeko nolabait ahalmenari eta haurren errotze kulturalari loturik azaltzen baldin badiegu, nik uste dut arlo akademikotzat soilik azalduta, baina haunitzez ere hobeki iristen zaiela, hizkuntzaren garrantzia. Eta hori da, nik uste dut gurasoek ere paratu behar duten helburua. Euskaraz ikasten dute eta ja, ez? Ez, baina nahi dugu helburua ez da hori, ez da gainditzea, ez da ikasmailaz ikasmaila pasatzen joatia. Helburua da euskara izatea nire haurrendako, ikasleendako, beren behar komunikatibo guztiei erantzuteko baliabide egokia. Haiek seguru sentitzeko, eta haiek eroso sentitzeko. Eta edozein hizkuntzatan, edozein egoeratan, bapatian erabiltzeko. Lehen hitza euskaraz egiteko aski erosotasuna izatea. Eta helburua hori baldin bada, garbiago ateratzen da, gertatzen da, bakarrik eskolako hizkuntza esperientziarekin ez dela aski. Eta horretara iristeko nabarmenagoa da behar direla bertze espazioen eta eskolatik kanpo gelditzen da familia biztan da, eta gero bizitza soziala, plaza edo herria deitu izan duguna horren tokia. Eta helburua baldin bada nire aurra, etxean euskaraz eginda ez eginda, baina nire aurra moldatzea euskaraz gaztelaniaz bezain ongi, eta sentitzea gaztelania sentitzen bezain seguru edo seguruago, eta bertze hizkuntzak jakitea, baina euskara sentitzea seguru eta eroso, orduan familia garbiago ikusten dute biztan da ikasgelatik kanpo gelditzen den hizkuntza erabiltzeko aukera oso. Aukera hori baitira azken batean ikasten, hizkuntza ikasten, hizkuntza barneratzen eta erabilera eramateko aukerak. Familiaren transmisioaren inguruan ze erran gurasoei batzutan gehiegi biltzen da, ez? Euskaraz egiten dut aurrekin, euskaraz egiten dut, baina has gaitezen sartzen pixka, zerra nahi du horrek, ze alderdi daude horretan, ikastolak, eskolak, zelduleko dituen gomendioak, prozedurak, familiei gomendatzeko, bueno, izan da, familia bakoitzan dagoela hizkuntza kudeaketa bat, hizkuntza nolabait elkarbizitza formula bat, ez? Eta familia batean hizkuntza emateko baldintza baldin badaude, gurasoetako bat euskalduna baldin bada, ideia hauek ematea garrantzitsua da, ez? Ez bakarrik euskaraz egitea, ez? Nola lortu edo aintzat hartu edo garrantzia eman familia barneko emozioak,
samurtasuna, konplizitatea, hizkuntzaren bidez ere lantzea, hizkuntzari lotzea. Maiz hizkuntza haurtzaroan etxean ikasi izanak hori du balio erantsia. Lotzen duzula hizkuntza, ez gaitasun, lotzen duzula hizkuntza bizipen emozional, harreman hurbil eta maitasunezko jakin batzuei eta konplizitate batzuei. Hizkuntza ikastea sustatu. Hau egia erranta edozein hizkuntzatan da beharrezkoa. Eta familia batean euskara ez badute familia hizkuntza, ze garrantzitsua den familia hizkuntza duten hoietan egitea. Ze garrantzitsua den. Gero euskara eta ondotik etorriko diren hizkuntza guztien ikastea hortan oinarrituko da. Orduan, hau nik uste dut importantia dela erratea, ez? Hizkuntza ikastea sustatu behar dela. Aurrei eman behar zaie eredu, eta aurrekin hitz egin, eta jardun, eta hori denbora da. Eta horrek jotzen du, haunistan, familietan, orai ditugun praktika unitzen kontra ez dut erran nahi. Baina aldatu da etxe barneko hizkuntza nola baite elkar bizitza hori. Orai gai gara egoteko bi heldu eta bi haur. Eta 4 horietarik 3 pantaila batera begira, nor bere pantailara gainera. Ezin dugu ez da komentatu ere egin, ez, ikusten ari garena. Nik uste dut neurtuko bagenu, etxeetan gutiago solas egiten dela. Nik dakidala inoiz ez da neurtu. Baina neurtuko bagenu, ez dakit alako ikerketarik ote dagoenez, zenbat hitz ahitu duzun etxean gaur. Zenbat hitz ahitu duen haur batek, ez? Nire sentsazioa da. Etxeak hitzez hustu direla pixka bat. Bertze praktika batzuk, agian pantailari lotuagoak edo nagusitu direlakoz. Gero hitz egiteko gogoa piztu, eta hori garrantzitsua da. Solastatzeko ohiturak eta praktika diskurtsibo ezberdinak sortzeko pizte lana egitea gurasoek. Kontaidazu, azaldu, deskribadazu, nolakoa zen, ze gertatu zen. Pentsatu behar dugu, haur bat ohitzen baldin bada deskribatzera, narratzera, argudiatzera. Euskaraz baldin bada, primeran, baino bertze hizkuntza batean baldin bada, etxeko bertze hizkuntza batean baldin bada, hori ere onda, primeran da, gero transferituko du ikasten duen bertze hizkuntzetara, hoien artean euskarara. Baina haur bat ohitzen baldin bada horretan, praktika diskurtsibo hoietara, gero hori nabaritzen da eskola eginkizunetan. Hori nabaritzen da. Haurrek iristen dira hiztun izatera, 2 urtez hizkuntza aditu eta aditu eman dutelakoz. Hau, batzutan atzentzen zaiku. Inoiz haur bat elitzateke iritsiko hizketan aritzera, astera, ez balu izanen 2 urteko input hori. Behin hizketan hasten direlarik, eta ja hasten direlarik esaldiak osatzen, eta haiekin elkarrizketa bat iteko modua daolarik, ze garrantzitsua den haiekin solastatzea. Eta galdetzea, taritzea. Ze garrantzitsua den, hizkuntza jabetzeko prozesuari buruz ari gara, Horretaz gain baditu bertze onura batzuk bistan da, ez?
hizkuntza bidezko konplizidadeak eta bar, ez? Baina hizkuntza jabetzeko prozesuaren ikuspegitik oso garrantzitsua da. Beraz, Iñaki Izmendin ere lagunak erraten duen bezala, guraso berritsuak, eta maisu maistra berritsuak behar ditugu izan. Gainera berritsu ez da bakarrik aunitzitz egiten duena, berak definitzen du elkarrizketak pizten dituena, eta hori ere oso importantea da, ez? Gogoa pizte horretan, maiz gure aurrarekin edo gure aurra bertze aurrekin ibiltzen garelarik kargu hartzera jotzen dugu eta ez aldiz erabilera piztera, ez? Gu barnean sartuta edo bertze nolabait estrategia positiboago bat erabilita. Eta azkeneko ideia aurrei familiei barkatu transmititu behar zaiena da eskolan ikasia sendotzen aldutela eta osatzen aldutela. Azken batean, etxeko eta etxez kanpoko aisialdiaren garrantzia eskolan ikasten den hori hobeki barneratzeko. Euskara etxekotzeko gomendioak. Gaur egun ditugun baliabideak, euskara gurasoek jakin edo ez jakin, ikaragarri handiak dira, eta ze garrantzitsua den etxeetan euskarak toki izan behar duela, giroan euskara egon daitekela, naiz eta gurasoek hizkuntza ez jakin, familiei transmititzea. Horretarako ditugun baliabideak biderkatu dira azken hamarkadan. Nik azpimarra paratuko nituzke batez ere lehendabizikoan Nafarroan sustatu den egin den baliabide publikoa da. Bigarrena ere Matien eta Katxalin dira, adibide hutsak dira, baina gure euskarazko ahozko tradizioan jaso ditugun aur folkloreko piezak modu moderno batean aurrei eskaintzeko bideo txikiak, kantak, jolasteko formulak eta gero denok ezagutzen ditugun bertze plataforma handi batzuk, makusi.eus eta etxe giroan literatura piezak daude, audio ipuinak edo emangiltza izan izateke Euskal Autonomia Erkidegoan gure era.eus antzeko orrialdea, familiei baliabideak, informazioa, agenda, gomendioak emateko. Familia aunitzek badakite nolabait etxeko aisialdiaren garrantzia eta etxeko aisialdiarako dauden baliabideak, baino hainbertzek ez dakite. Eta nik uste dut ikastetxearen baita guraso elkarten konplizidadez egin behar den lana da horiek ezagutzera ematea. Aisialdi jarduerak aurren arteko hizkuntza portaerei eragiteko bide dira. Eta ideia hau nik uste dut garbi izan behar dutela familiek. Lehenago hasieran aipatu batzuek, ze inoso eginen gaztetan uste ginuen ikasgelan euskaraz egiten baldin bazuten, ikasgelatik kanpo euskaraz eginen zutela. Eta ezin da esperatu transferentzia mekanikorik gertatzea bien artean. Baina ezin da provokatu, gauza bada erratea, ezin da esperatu, baina ezin da provokatu. Eta nik uste dut bidea izan litezkeela jarduera antolatuak. Azalduko dut modu grafikoan. Ikasgelatik plazara euskararen erabilera transferitzea modu mekanikoan gertatuko ez dela aipatu dugu, baina zein izan daiteke modua hizkuntza transferentzia bideratzeko? Zein izan daiteke modua
gelan euskaraz egiten baldin badute, modu induzituan baina euskaraz egiten baldin badute, erabilera hori ikaskideen artean plazara, hau da, Jean-Claude Corbeillen hizketan, nola edo terminoetan, komunikazio egoera ez instituzionalizatu batean, plazan, jolas librearen egoera horretan euskaraz egiteko. Aisia jarduera antolatuak izan daitezke bidea transferentzia hori provokatzeko edo behin egiten ari garen ahalegin soziolinguistikoa unitz hortik doaz. Baliatu aisialdi jarduera antolatuak gero transferentzia hori egiten lagun dezaten. Baina horretarako nik uste dut garbi izan behar duela ikastetxeak eta garbi izan behar duela familiak edozein modutan ezin dela planteatu aisialdi jarduera bat. Eraginkorra izanen da hizkuntza transferentzia hori egiteko eta gaztetxoen edo haurren artean euskararen erabilera handitzeko baldin eta horretarako diseinatuta baldin badago. Eta horrek ez du ukitzen zein den jardueraren mamia. Berdin izan daiteke musika, berdin izan daiteke kirola, berdin izan daiteke eskulanak edo antzerkia edo zein gauza izan daiteke. Baina jarduera horrek antolatzailearen ikuspegitik hasita jarduera hori gauzatzen duen entrenatzaile, hezitzaile edo monitorearen praktikaren bidez ere, garbi izan behar du helburu hori. Dena delako aktibitatea lantzeaz gain, eta bertze onura batzuk eta aurren artean eta pizteaz gain, helburu garbia, esplizitu, agerikoa beharko luke izan aurren artean euskararen erabilera piztea eta euskaraz haien artean egin dezaten. Eta horretarako ez da aski jarduera horrek bere helburuetan hori esplizitatuta izatea, jarduera hori ematen duenak ere izan behar du aski baliabide, estrategia, prestakuntza, hizkuntza dinamizatzailea izateko eman behar duen, egin behar duen jardueratik aparte, izan futbola, izan ez daki zer, sakea edo berdin da zer. Eta nik gehituko nuke bertze gauza bat, importantea izanen litzateke aisialdi jarduera antolatu horietan euskara lantzia helburuetako bat dela aurrek gehiegi sentitzea. Nolabait helburu hori lausotua egotea. Aurrek izatea nolabait ustea eta bizipena jarduera librean ari direla. Eta horretarako dinamizazio linguistikoa egiten duenaren habilidadea eta prestakuntza behar da. Maiz, gure ahalegin soziolinguistiko kolektibo honetan paratu dugu zorroztasuna eta begirada nolabait bete-betea eta onda irakaskuntza arautuan, baina nik uste dut estrategikoki komeni zaikula sentitzea irakaskuntza antolatua bezain garrantzitsua den arlo soziala hau, jarduera, eskolaz kanpoko jardueren aisialdiaren esparru hau, hortan ere sistematizatu, profesionalak ongi prestatu eta eraginkorra izanen da arlo hau dugun helburu horretarako aurren hizkuntza sozializazioalik eta hobekien gerta dadin, baldin eta errandudan bezala helburuetan eta gero gauzatzeko momentuan betetzen baldin badira baldintza batzuk. Euskara
gozagarri, hau ere ezin da ahaztu eta familiei transmititu behar zaie. Euskaraz ikasten dute, eskola euskaraz da, ikastola euskaraz da, baina aurren nolabait bizipena euskararekin behar du izan, gozagarria behar du izan, ludikoa nahi baldin ba dugu aurrak nolabait senti daitezen motibatuta eta haien artean atxikimendua piztu, nahi baldin badugu. Horretarako kulturgintza, antzerkia, pailazoak, ipuin kontak eta pantailak, eta pantailak aipatzean guraso oso aktiboak behar dira. Zertaz, telebista agintea aurraren eskutan utzi eta aukera oso gutxi daude euskaran gelditzeko. Hain da eskaintza handia, hain da erakargarria ere bertze hizkuntza nagusietatik iristen diren produktuak, nun gurea inoiz baino handiagoa da, baina inoiz baino tipiagotuta dago, dagoen eskaintza erraldoiaren artean. Eta gurasoak behar dugu aktiboak izan, erakusteko eta aurren begibistan paratzeko ditugun aukera, ditugun produktu onak, azken urte hauetan euskaraz sarean dagoen eduki interesgarri hori eta gero eta gehiago dago. Zertaz, haur eta gaztentxoendako gerta daiteke ez oso erakargarri izatea, hizkuntza bat, ez Disney, ez TikTok, ez Alexa ez duena. Nola, goaz? Ez TikTok, ez Disney, ez Alexa ez duen hizkuntza bat erakargarri bihurtzeko, ez? Zer egin? Pues behar ditu aktiboak izan. Bai, ez dago TikTok, badira bertze gauza batzuk. Ez dago Disney, badira bertze gauza batzuk, gero eta gehiago. Aurrekoan deskubritu nuen Txakur Patrulla itzuli dutela. Bai, 4 urte pasatu ditunik mugitzen, favorez behar ditugu Txakur Patrullak ideak euskaraz. Eta aurrepauso bat da. Bertzenaz, gure produktua behar dute bertze hizkuntzetan eskaintzen direnak bezain bertze kalitatekoak. Euskarak behar du ahalik eta homologatuen egon, bertzenaz bezero oso zorrotzak dira, kontsumitzaile oso zorrotzak dira aurrak. Ez diote hizkuntzari erreparatzen. Erreparatzen diote, gustatzen zaien, ez zaien, eta hizkuntza gelditzen da bertze maila batean. Hizkuntzaren ardura gurea da. Guk behar ditugu estrategiak gustatuko zaiela pentsatzen dugun hori eskaintzeko eta erakusteko. Oroitzen naiz, duela zenbait urte euskaraz Iruña herrian emititzen zuen telebista kate bat hasi zela, ja ez dago martxan, ez? Garai horretan ETB bat hemen etzen ikusten, eta orduan ETB 3 etzagon, edo zagon baina ez genuen hartzen, eta orduan Iruña herrian emititzen zuen telebista kate horrek ematen zuen Kalimero euskaraz. Kalimero. Kalimero nik ikusten nuen. Kolore bat horizta, hola, aldatzen zenuen katea eta marrazki bizidun digitalen kolore saturatu hori bisiak eta nik uste nuen kontraproduzentea zela. Aditzera ematen genuena, ez? Aurren ikuspegitik ari naiz. Guk bertze harreman bat dugu euskararekin, euskaraz kaleratzen diren produktuekin, eta kontsumitzen dugu bertze arrazoi batzuengatik.
baina aurrek ez. Aurrek begietatik sartzen zaie, gustatzen zaie, ongi pasten dute, eta orduan alde horretatik nik uste dut balioan paratu behar dela, azkeneko urteoketan egin dugun aurrera pausua eta eduki digitalak gero eta homologatuenak izateko, ez. Eta garbi da, kulturgintzaren esperientzia hori, musika, zinema, antzerkia, azken batean pantailen bidez hartzen dutena, horiek dira hizkuntzari loturiko bizipenak, referenteak, balioak. Eta interesatzen zaiko horiek ongi betetzea, modu positiboan. Euskararekin duten harremana ez eskolakoa, ez bakarrik eskolakoa izan daien. Ez baditu horiek zaintzen, ez badio aurrari aski referente eta bizipen eta balio positiboak euskarari loturik. Bertze hizkuntzak nagusitzen dira, ezen bertzez. Eta aldi zaintzen baldin badira, erabilera indartzen da, eta euskaraz egiteko ohitura sendotzea da helburua. Beraz, amaitzeko, aipatu dudan guztiak garamatza, familia, eskola, plaza, hiruko hori nolabait ongi olioztatuta izatea harreman horiek, hiruren artean. Batera ari dira, etxeko, eskolako eta aisialdiko jarduera sozializatzaileak, batera eta modu osagarrian aurren hizkuntza hazkuntzan edo hizkuntza kriantza linguistika erraten dena, ez? Eta garrantzitsua da hiru gune, hiru komunikazio esparru horien arteko jarraikortasuna, sinergiak sustatzea. Nik nire ikerketaren lana Iruñean egin nuelarik, Iruñean eta Baztanen egin nuen, eta Iruñean aurkitu nuena izan zen, maiz aurren bizitasuna euskararekin zela atomizatua. Ikasgelan bai, baina gero jolastokian pixka bat, gero kirol taldearen jarduerara joan eta hor deusez, gero etxera joan eta erdizka, eta aldiz iruritan aurrek, egoera ezberdina zelakoz, zuten hizkuntzarekin harreman jarraituagoa bere bizitzaren momentu eta espazio guztietan. Eta ondorioa zen, iruitako aurrek azkenean haien artean euskaraz egiten zutela, eta iruñekoen artean aldiz etzela, azken batean, hizkuntza sozializazio osatzen zuten esparruen batura hori, etzela aski haien artean hizkuntza ohiturak garatzeko. Orduan, erran bezala, ja epitome moduan bukatzeko, gurasoei haien jarduera sozializatzailearen kontzientzia kritikoa sortu behar zaie. Maiz, familiek aurrak hiztun bilakatzeko prozesuaren gainean ideia urri eta batzutan ez zuzenak dituzte. Hizkuntza bat nola ikasten den, hiztuna izateko bidean ze behar duen batek, hizkuntza goxo eta hizkuntza eroso aritzera iritsiko bagara, hizkuntzaren hitze harreman izan behar dugun, ze harreman nolabait trinko, usua eta askotarikoa behar dugun, agian hezkuntza arloan gabiltzanok dakigu, baina oro har ez da ideia bat, ez da ezagutza bat familiendako jakintzat eman behar dena. Eta nik uste dut ikastetxeek ere hori transmititu behar dutela. Ezin da espero, gaur hasi da, edo aurten hasi da, eta ez du hitz egiten. Lasai, hitz egin bitartean
zein izan da prozesua lehenbiziko hizkuntzarekin, azten zaigu batzutan. Pues, ideia horiek behar dira nik uste dut, ongi kokatu familien dako. Alde batetik, lagun dizaioten prozesuari, eta eta aurrak pasatzen dituen fase eta ikasketak ongi ulertzeko. Eta gurasoei haien jarduera sozializatzailea beste gune batzuetan eskola eta kanpo osatzen dela, eta aurrek guztien beharra dutela ohartarazi behartzaile. Ohartarazi behartzaile eskolaz kanpoko eremuaren garrantzia eta etxe barnean izan daitezke praktika. Beraz, familien implikazioa bilatzen jakin behar du ikastetxeak. Eta horretarako agian, mezuak helarazteko prozedurak sistematizatu behar dira, agian guraso eskolak, edo programa bereziak, edo lantegiak, edo bertze gauza batzuk. Hau da, gurasoak, familiak askotarikoak dira, eta bide berriak ere jorratu behar dira, haien gana, guztien gana iristeko, edo zein dela ere familiaren tipologia. Eta bide batzuk, esperientzia batzuk ezagunak zaizkigu, baina nik uste dut alde horretatik irudimentsuak izatea beharrezkoa dela. Familiak implikatzeko gogo horretan. Eta onaino iritsi naiz barkatu luzatuan.